Elur maluta txikiak. Bazen behin, atmosferako leku urrun eta oso altuan, nimbo izeneko odeia. Barruan zintzilik, 6 puntako teilatua zuen etxetxoa zegoen. Han elur maluten familia bizi zen, aita, ama eta 2 seme alabak, elur eta hotz. Elur maluta txikiak alaiak eta oso biziak ziren. Haien gorputzak izotzezko kristalez egina zeuden eta etxean hotz egiten bazuen ere, haiek ez zuten sekula nabaritzen, beti hala izan baizen. Elur eta hotz denbora asko zeramaten etxetik atera gabe. Temperatura odeiatik jaisteko ez baizen egokia. Egun batean elurrek amari esan zion, zergatik ez gara lurrera jaisten? Lasai maitea, agian laizter egingo dugu, une egokia iristear dago, erantzun zion amak. Elur arrebarengana joan eta zoriontsu dena kontatu zion. Hotz, laster lurrera joango gara, amak esan dit. Hotzen ahoan irribarre ederra margotu zen, eta bere kristalesko gorputzak inoiz ez bezala egin zuen distira. Nimbo odeiaren azpian, Legazpi izeneko herri polit bat zegoen. Udaberria zen, eta zabaltzen hasita zeuden zuhaitzetako hostoek, berde kolorez janzten zituzten inguruko mendiak. Herriko etxe batean Nora eta Paule bizi ziren. Norari izugarri gustatzen zitzaion elurra. Herria mantu zuriz estaltzen zenean, egun zoriontsua zen berarentzat. Neguan ez zuen elurrik ikusi, baina goizero leihotik begiratzen zuen itxaropena galdu gabe. Goiz hartan, Nora jeiki eta beste egunetan bezala kortina altxatu eta urpegitxoa kristalera itxatzi zuen. Posak tistira egin zuen bere begietan. Elurra ari zuen, udaberrian elurra, baina bere ala tristatu egin zen. Ezin baitzuen kalera atera, ezta elurrarekin jolastu ere. Leihoa ireki eta altzuen guztia luzatu zuen besoa. Zerbait zoragarria gertatu zen orduan. Elur maluta bat bere eskuan pausatu zen. Gero beste bat, modu berezian distiratzen zutela iruditu zitzaion. Biak mugitzen hasi ziren. Norak ezin zuen sinetsi. Malutak ez ziren urtzen. Gelan sartu, poliki alfombran eseri, eta begiak itxi zituen. Zurekin jolastera etorri gara, esan zion elurrek. Badakigu ezin duzula etxetik irten, esan zion hotzek, baina ez tistatu, itzuliko gara. Begiak ireki zituenean, urtanta batzuk besterik ez zeuden Noraren eskuan. Leihora hurbildu zen, eta itxi behar zuenean, maluta askok kristalean pilatuta mezu bat utzi ziotela konturatu zen. Gurasoak eta arreba deitu zituen. Kristalean idatzita zegoen mezua irakurtzean, bihoztaupadak gogor sentitu zituzten haien bularrean. Elurra itzuliko da, orduan inoiz ez bezala jolastuko dugu. Eta egia bazan ala ez bazan, sardadilak ala bazan, eta atera dadila Legazpiko plazan. Agur, lagunok, beste bat arte.